Euskal konpainia bat gara, 70 urte esperientzia dugu, beti sektore elektrikoan, eta 150 herrialdetan produktu ditu. Gure abantaila da bezeroekin hurbiltasuna, hori da bereizten gaituena. Gure arrakastaren gakoa, eskarmentu handia sektore elektrikoan da, beti abanguardian egoten saiatzen gara. Artetxek ikerkuntza eta garapenekiko konpromiso handia du. Talde handia gara, baina hala ere ez dugu bakarrik lan egiten. Beste aditu batzuekin elkar lan egiten, adibidez dena. Tendaliarekin orain dela 40 urte baino gehiago hasi ginen. Hasieran, gure ensaioak haiek egiten zituzten. Gure produktuak nazioartean saltzeko, Txesko Bazkide Teknologikoa da Tendalia guretzat. Tendaliaren ezagutzak eta esperientziak Smart Griderako produktu berriak garatzen laguntzen digu. Asko baliozten dugu gure gandik hurbil laborategi independiente eta nazioartean onartu bat izatea gure produktuaren ahalmenak ziurtatzeko. Moving together dugu lema, eta hori gauzatzeko eta bezeroekin dugun hurbiltasun konpromisua betetzeko, balio horiek gure bazkideenak ere izatea behar du, eta Tendaliarenak baditu.